Egunon, gaur bideo hipermegalaburra egingo dugu. Bakarrik aipatuko dugu lurraren egitura eredu biak. Eredu estatikoa eta eredu dinamikoa. Pizkat haien arteko konparazioa egiteko. Lurbarneko egitura jakiteko erabili ditugun edo ezagutu ditugun metodo zuzen eta ez zuzenak saietako gara integratzen hemen. Komentatu genuen, asteroide batzuk oso dentsoak direla. Beraz, haien konposizioa eta lur barneko konposizioa antzerakoa izango da. Horregatik pentsatu egiten da nukleoa burdinezkoa dela. Gero badaude beste asteroide batzuk nahastea dutenak, silikatoak eta metalak dituztenak, eta horiek suposatzen dira, suposatzen da erdiko aldeko materialen konposizioa antzerako aukiko dutela. Eta beste datu badakigu ez uinak ezin direla muga batetik aurrera zeharkatu lurbarnea, beraz suposatu egiten da geruzatxo bat likido egoeran egongo dela. Hori batez be eredu dinamikoan ikusiko da. Beraz, bi irizpiden arabera aztertu egiten da lurbarnea. Eredu estatikoaren irizpide nagusia da zer ez dagoen osatuta lurbarnea. Irizpide dinamikoak aldiz begiratzen du batez be nolako portaera daukaten material horiek. Beno, eredu estatikoaren arabera, lurbarnea hiru zonaldetan bereiztu egiten da. Oso azala den, oso mehea barkatu den lurrazala, mantua eta erdikaldetik aurrera nukleo egongo litzateke. Mantuaren barruan bereiztuko genuke goi mantua eta behe mantua. Seguruenik bien artean egongo da zonalde bat transiziozkoa. Eta nukleoan bereiztuko genuke kanpo nukleoa eta barne nukleoa. Kanpo nukleoa egora likidoan egongo litzateke. Eta horren konposizio batez be metalikoa esan dugu. Eredu dinamikoan, fijatu egiten gara batez be portaeran. Esan dugu, kanpo nukleoa likidoa da. Barne nukleoa suposatu egiten da solidoa dela, solido metalikoa. Inmanatu egin aldana, da horregaitik eukiko du lurrak eremu magnetiko bat. Gero, mesosferan, izango litzateke erdiko aldean neko zurrun izango zela. Baina mesosferaren gainean egongo litzateke astenosfera. Ezaugarri neko plastikoa duen zonaldea. Eta astenosferaren gainean gelditzen dena izango litzateke litosfera. Konparatu egiten badugu zeredu biak, nukleo, barne nukleo eta kanpo nukleo parekoak dira, baina kasu honetan ikusten da goi mantua ez datorrela bat astenosferarekin. Hau da, goi mantuaren goiko zatitxo txiki bat litosferaren parte izango litzateke eta goi mantuaren zati bat ere izango litzateke mesosferaren parte. Eta zergatik egiten da bereizgarritasun hau? Astenosfera oso plastikoa denez, suposatzen da litosfera zurrunagoa izan da, hemen zonalde honetan konbekzio korronteak egongo lirateke, eta horregatik mugituko ziela hurrengo atalean ikusiko ditugun plaka litosferikoak.